daudenak eta beste batzutan ez daudenak, nolabait ere Sorabilako jai batzordeak gogoan hartu nahiko lituzke. Iaz etzegoena omendu genuen gure kide zen pertsonetako bat, eta aurten pentsatu dugu gure artean, beraiek ez dakite ezer, gure saltxak, gure saldak, gure amaiketakoak gozatzen dituzten pertsona horiek omentzea. Merezi dute, ze urtero goizian goiz jelkitzen dira, eta bere saletan jartzen dute bere maitasun osoa, ez dakitzu zenbat lan egiten dute, hor atzeko kanpa txuri hortan, eta eharki merezita dute gaurko omenaldi hau. Guretzako zoragarria dira, ze denok bezala Sorabia auzora etorri ziren bizitzea bere garaian, eta familia bat osatu dugu denon artean, eta muixu potxolo bat, bihotzez, Asun eta Antoniori.